Hai, uno, uno, facciamo la corsa. Un do. Vai. Vai, Isela. Sta spalliendo, vai, segnali dove sta. Bai, bai, egizia zan lehen baino bastante hobeto nabil, eh? Tratamentua zirroenetik asko betu dut. Bizitzen aldatu edo esango zeke. Bai, hori da, bai. Ja, ez dut eukiten lehenko episodio horrek, bai. Eskerrik asko aurreko mudantziaz laguntze harren, eh? Bueno, bueno, ez da ezer. Urrengoan beko, esan, kontaunerekin. Ja, kriston favori iztasun. Bai, bueno, gustora egin doa nik, olako. Bai, urregun lagundu goltzu neu peseozetan. Bale. On minimo, trago apara behin bitan ditut, eh? Bale, bai. Bai. Bale, ontsen ator, diro bile, nu. Bale, mene, ongo naiz. Bale. Berra, puta, adi pintxa zuen jo. Bai? Bai. Ni lanean topean abien, azken aldixan. Eta zu, zemo usin zeben azkenean, esan bina? Jo, ba, eskerrak zure apuntie, baina oso ondo atea zitzaiten, eh? Bai? Bizitza salbatu ziazu zure apuntie. Bueno, bueno, ez da izango emesteako. Bai, bai, jo, hemen urrengo rondak nire kontu. Bueno, bueno, vale. Buentxe nato. Ba, posten gaiz ikusitean nintu zantala gauzia, dena da, ba, prozesu luzia euki du eta nik uste mantenimendu bat inbiola. Tratamendu bajarrikotzu, bale? Buen, gaingoa. Hau da pastillan lehenengo dosisa. Artu eta itxerongelan egon 10 minutuz ikusteko zu egorputzan erreakzioa, ze pastilla fuerte xamarra da. Urtendakoan atia egaitea itxi. Hola, Ino! Hola, Nerea! Zemoz! Onda! Zemoz, fanda konsultia! Ondo, oso ondo, egizia esan oso pozin hau, behar lanakin eta pila lagundu ost, bizitzia aldatu ost. Osako posten aizai nokio. Bai. Ze pena zin, zetera zurekin fan gaur. Bai, lasai. Daizu, zein ja psikiatria o medikoa zurea? Bai, da Amaia Torrantz. Amaia Torrantz? Bai. Torrantz? Bai. Aino, Torrantz hori desagerpenakin lotutakoa da? Aino. Aino! Lagundu! Ainoa! Aino! Uste dut tratamendu aldatu biakula.